erabakea Gotzon Rubio Santurtziko Kaxabankeko bulegoko zuzendariaren eskutik Rebeka Fernández, que va a hacer entrega también de ese botellón de San Miguel. Con el que rápidamente va a mojar ya las tostas de la Bou Bizkaia. Hortxe da Jaun Andreok, besoak gora, garaipena Urdaibairena da. Eta Jaun Andreok hortxe da. Besarka da eta zorion mezua. Lorea Bilbao, Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara eta Kultura Diputatuaren eskutik. Eta hori bai, Eitzane Urkijo Santurtziko alkatearen eskutan. 29. Santurtziko ikurrina Jaun Andreok. Trapu airean, garaipen handia. Gaur Urdaibaik eskuratu duena. Entzun nahi ditugu noski zaleen animoiek. Hortxe da Eneko Bilbao. Arraun luzea helduta berriz ere Bou Bizkaia ontziaren tostetan. Eta segituan amaitzeko bizi nahi dugun irudia. Garaipenaren keinua. Santurtziko ikurrina. Bou Bizkaiaren popan. Eta Eneko Bilbaoren agindupean. Arraunak gora! Garaipena Jaun Andreok! Zorionak berriro! Zorionak! Urdaibai! Hor da Jaun Andreok, hor Garanberri eta Orioko arraunlarien zorion keinu ere. Urdaibaiko arraunlariei. Bestez Jaun Andreok agurtzeko ordua iritsi zaigu. Eskerrik asko gaur estropada jarraitu duzuen hoi. Eta noski berriz ere, zorionak Urdaibaiko traineruari. Jaun Andreok esandako abuztuan, berriz ere liga 11 eta 12an. Leian izango da liderra, ordura arte noski, Urdaibaiko ontzia.